biok ez itxunarena egiten genuen, eta denbora pizka batera Ninak esan zidan. Loak hartu zaitu? Ez, esan nionik. Begiak itxita zenituen eta. Ez ba, gero kontatuko dizut. Eta ez nion ezer gehiago esan. Etorkizunean ikusi nuenarekin oso harrituta nengoelako. Nina sakean jokatzen Mikelen taberna. Lurreratu bezain pronto, ea sakean jokatzen bazekien galdetu nion. Eta berak baietz erabat harrituta. Ba, nik ere bai. Eta txera itxutzerakoan elkarrekin egon ginen autobusean. Eta ahalmen bereziena kontatu nion. Nola lehentxoago loak ez ninduen hartu, etorkizunak baizik. Eta nola horrela jakin nuen berak sakean bazekiela. Eta hori guztia eta gehiago kontatzen nion bitartean ezin nuen ahoa itxi. Dena esaten nion, nik ez dakit orainik zergatik, eta berak ulertzen ninduen. Berari ere beste guztiei gustatzen zitzaiena, ez zitzaiola gustatzen esan ziren. Batez ere arriskoak eta abenturak. Eta beste guztiak, milaka eta kantaka zihoazen bitartean guk geure bizitza elkarrekin kontatu genien. Eta sakean jokatzeko gelditu ginen horrengo larun batean, Mikelen tabernan, arratsaldeko 5:00. Orduz geroztik ez naiz inoiz bakarrik sentitu.